Kaixo egunon, ongi etorri, Saribaria ekara. Guk gure funtzio nagusia herri honetan Portugalete euskalduntzea da, hori baita AEKaren helburu nagusia, horretarako jaio ginen. Hamarkada luzeak daramatzagu herri hau euskalduntzen, eta gure gunea hause da, euskaltegia, hemen egiten dugu gure jardunaren aparterik handiena eta ezagunena, euskara eskolak ematea. Batetik, errodaldunak euskalduntzen ditugu, eta bestetik, nola ez, euskaldunei laguntzen diegu euren euskara maila hobetzen. Urte osoan gaude zabalik, urritik ekainera arte egiten ditugu neguko ikastaroak, eta udan, uztaila, abuztuan eta irailan, udako ikastaro trinkoak antolatzen ditugu, hor, jendeak aprobetxatu alduelako oso epe laburrean ordu kopuru nahikoa egiteko, Eta hori da gure alorreik ezagunena edo, baina, AEKak beste bezo edo hanka gehiago ditu, ze azken finean herria euskaldundu nahi badugu, eremu gehiago ukitu behar ditugu. Orduan batetik badaukagu guretzat oso importantea den egitasmoa, eta hori da berbalagun, hori udalarekin eta udal euskaltegiarekin elkarlanean daramagu eta AEKak dinamizatzen du. Bertan ezagutuko duzue, berbalagun eta guraso lagun proiektuak daudela. Bestetik, AICE AEKaren bidez, aholkularitza zerbitzua, Portugaleteko udalarekin ere elkarlanean, euskara sustatzeko planean aholkulari lanetan dabiltza pare bat lagun, Eta jende gutxik ezagutzen duen beste alor bat izango litzateke itzulpen eta zuzenketa zerbitzua, euskaratu AEK, eta adibidez horrekin Portugaleteko ikastetxe batekin lan egiten dugu, naiz eta eurekia euskaraz jakin eta dokumentazioa euskaraz egin, zuzenketa prozesuan eta laguntzeko. Eta horixe da herrian egiten duguna.